baina iritsi zaren ulertzen, pausoak oitzan eultzen, ustez galdutako trenak zenbatzen, zenbat aukera merezi dituzte ametxek. Zenbat aukera merezi dituzte ametxek. Bideak esan dizu hau ez dela uste zenuena, ez da nahi zenuena zarena besterik ez. Gauzak ez direla zerutik erortzen, dela ote da lorpena, hemen baita lortu ezin daitekena, ez jose gurutzat gertiatutako dena. Ez jose gurutzat gertiatutako dena. Ideak esan dizu hau ez dela uste zenuena, ez da nahi zenuena zarena besterik ez. Gertatzen dena merezi edo merezi gabe, bilatu edo bilatu gabe, uste ala uste gabe, uste ala uste gabe. Baina batzutan besterik gabe horret zaude, horretzaude.